Egun on denei. Badakizue bezala, gaur erosi urnetan kanpaina hasten da. Kanpaina honek bi helburua ditu. Batetik, urnetako dendetan erosketa sustatu. Eta bestetik, urnetako familiei lagundu. Bonoak 30 eurokoa izango dira. Orduan, hori esan nahi du. 20 euro pagatu eta 30 euro gastatu. Bonoak 5 eta 10 eurokoa izango dira. Eta erosteko hitzordua eskatu behar duzue. Nola? Bi forma daude. Batetik, web orrian bidez, udeleko web orrian bidez, bigarrena app-an bidez, eta hirugarrena telefono bidez. Azkenik esateko, posible duzue baita ere zuen lagunak edo zuen zenideen bonoak erosi. Nola? Pues bete behar duzue ordezkapen horria eta han azaldu. Nire partetik ezer gehiago, animatu eta erosi urnetan.